Euskaltzain burua, zelburua, Euskara eta Kulturako Foru Diputatua, Bilboko Euskara Zinegotzia, Euskaltzainak, arduradunak, eta entzule guztioi, arratsaldeon. Laboral kutxarentzat, pozgarria da gaur ere Euskaltzaindiaren alboan agertzea, beste askotan egin izan dugun bezala. Euskararen herri hizkeren atalasa egitasmoaren urrats berrietan. Hementxe gara bada Euskara Ibiltaria erakusketa eraberrituaren aurkezpen ekitaldian. 2015eko udaberrian, azkenetan, behazeinen, Adolfok esan duen bezala, Euskara Ibiltariaren jaiotzan izan ginen moduan. Tenemos mucho que celebrar. Aquella sencilla pero interesante exposición que nació en Beasain ha recorrido diferentes pueblos y ciudades, Beasain, Portugalete, Bilbo, Bayona, Iruña, y han sido muchas las personas jóvenes y adultas que han pasado por ellas. Estamos francamente satisfechos por el camino recorrido. Este año, además, es muy especial para Euskaltzaindia. Cumplir 100 años es un acontecimiento de muchísima relevancia. Es un gran honor para Laboral Kutxa haber acompañado Euskaltzaindia en parte de ese gran viaje, no solo en las celebraciones, sino también en los vaivenes del día a día, en los que nacen los nuevos proyectos y se renuevan los que están en marcha. Eta bai, Andrés, badakigu pazientziaz egin behar diala, eta gaina gure hizkuntza ari gara eta horrelako proiektu batetaz, ba noski pazientziakin egin behar dia gauzak ondo. Erakusketaren oinarrian, 80. hamarkadan Euskal Herrian barrena egindako grabazioek osatzen dute 4.000 ordutik gorako korpusa dago. Nola hasierako Euskara Ibiltarian, ala oraingoan. Euskararen herri hizkeren atlasa delakoan, ageri den informazioa azken batean. Hala ere, badira alde nabarbenak bien artean. Leno loreak esan duen bezala, lehenengoan, entzuteko materiala zegoela aipatzen zen. Oraingoan, entzun egin daiteke. Lehenengoan, mapetan eta horien oiarretan iltzatzen zen informazioa. Oraingoan, usaimenaren, dastamenaren, eta besteak beste jolasen bidez jabetu ahal izango da bizitaria interesgarri den informazioaz. Zer ospatu badugula esan dut arestian, eta zer egin ere badugu, ohi bezala. Euskara Ibiltaria erakusketa eraberrituak gaur Bilbon hasitako ibilbideari jarraipena eman beharko dio Euskaltzaindiak urrengo hilabete eta urteotan. Herriaren ahotik jasotakoa, herriaren aho belarrietara heltzea izango litzateke ibilbide perfektua, horrelakorik izatekotan. Laboral Kutxa, orain arte bezala, urrean izango du Euskaltzaindiak. Ez dadila elkarlana eten. Mila esker.